Eta batera ibil ginen pelikula bat prestatzen. Enkargotzauen letxerori. Aramburu ez, zer dut Arrobarrena. Arrobarrenari enkargotzen pelikuli itxi. Hor ja, gago gendun ondo. Garai hartako milio bat inguru, inbertido bat gireak pelikula hortan. Gago gendun ondo, betakan eta profesionalki. Bai, Arrobarrenak eta kamara buduen, kamarero zan edronkue laguntzaile eta bat. Eta, bueno, abatxu bani pelikulie, etxeskoie pelikulie ikusteko, ja, montakie. Ze iritsi dekauen eta biztogun emoteko, jako dokumentalari. Cosas de pobres, kopizin barik pelikulina, etxeskun master originala. Ungine marizetara pelikuli ikusten, eta maristak izan jakin euren bideoko makinie, ez da pedo zegoela. Sartu gendun pelikula originala ikusteko maristetan, eta gendun izan zen apurtu pelikulie. Milo bat inberti ondoren pelikulie, zate handi batzu makiniek borroa bazen. Borroa bazen, edo raspo bazen, eta etxaban ez ari zen posible gure asmoe betetzi, gure asmoe zan, Euskal Telebistarekin hiltzie akordio batera, emetitzeko, zer baino zot, profesionalki egin egon zen, emetitzeko eta diru horren zati bat berreskuratzeko. Minauki gendun kopia bat, por kasualidadeko ineko kopia bat, ezeko hainbesteko bigarren generazio zen, hainbesteko kalidaderik telebistan emititzeko buduen. Letxerok hartuan kristunago kabregue, lana pikutura bian dugentulako. Zen bagarren urtin izan zuen, hau? Hori izango zen, laro eta sortzizen inguruen. Onburuz nabil, baina laro eta sortzi inguruen izango zen. Laro eta zazpien erakusketi, urren gurtien laro eta sortzi, laro eta bihatzi hor inguruen izango zen. Ingen duena pelikula hau. Eta depresio bat sartuntzako pelikuliaz, eta ezabagu izan Barrido Monteu. Monteu bizan Barrido, eta negro bizan montatzera. Montatzera nego zen, eta urte askotan pelikuli hau gendun, emizino estreno zen, galia egutxio bat, jasoiketan estreno gendun pelikula hori, eta emiti gendun honan erakusketak edo herrizetan, telebistan ezan emititu sekula bez. Eta 2017 edo, horri guri izango zen, beste gerraren 25. urte horren nien, lortu gendun Pablo Eubakuek montatzi Barrido pelikulie. Eta hogei urtien egon zen, edo bideotan egon zen pelikula horrek, bentzen lortu gendun Barrido berreskuratzi eta kopiak egitea eta jenti zabaltzi eta bar. Apurreta, baina zote, izan da historia bat ikerketa niko akzidentau.